Gaur entxada bat egin dugu eta gaina oso simplea. Egingo dugu patata entxada. Badugu ja patata, egingo eta azkena. Hortarako zurituko dugu patata. Badugu, orduan. Hora egingo duguna da, zatituko dugu. Holaxe. Badugu hemen patata. Egingo dugu, botako dugu, perrexila desente, vitamina C bakizue. Eta hau da, ali honi da, veganoa. Egingo dugu eta nahastuko dugu, ikusiko dugu gehiago beharko du, nara ez. Eta gatza ere, botako dugu. Itxuetu bana dauka, ondo listuko dugu. Uste, ja nahiko aldi bota dugula. Eta, bueno, bazen, entxalada aurkeztea.